Bueno, hemen jartzen dizkizuet YouTubeko bideo bat mantxotzeko pausoak. Adibidez, hau oso azkar badijoa, eta pauso hauek ezin badira jarraitu badago modu bat, hau mantxotzeko, polikiago ikusteko. Vale? Gurpiltxo honetan eman, ezarpenak, edo konfigurazion, gero erreprodukzioaren abiadura o velocidad de reproducción hemen dago normala. Vale, nahi dugu moteldu. Pues, vale, adibidez, hemen klikatzen badegu, polikiago doa. Vale. Polikiago nahi dugula? Pues venga, 0,5. Vale, hau oso motel da. Baina, bueno, adibidez ikasteko, pausoak ikasteko, ongi dator, hau, vale? Vale, azkarrago nahi dugula. Bueno, pues venga. Espero de balio horrela ulergarriagoa izatea.